Bai, hartu lasai. Bueno, azteko sortuteko gura, pantalla experimentalia, pelikula experimentala. Ze uste dozu, Ez? Beste mota. Ez? Kanadako salmila. Bueno, eskaintzen dago, ez? Beste inoke ikusi dago ezer, seguru bai. Komertziala, dirua atera ahal izan duzutela asmakizun horretatik zinematografotik, eta uste belako zala komentatu duzu, beldurrarik, renaren iruditzek eta film honek. Horako truko bateaz, aldaketa bat. Horretaz aparte, zer beldu, zer kanpoan edatzen heldu, zuen esku, baina zuen artean horako kolaborazioa motia, bale? Eta ya está. Zu kamera dut pasu. Bajariko etan da, ez? Hau ez da, ez. Berdinean
No me voy a ofender. Ari dugu. Aduzu esan zein da... Zemak ditela dituzu, Zortzi baino. Danon azten da? Vale. Nahi duzu esan ez erra... Kasuan. Vale, venga. No, tía. Zein da? Azkena, Azkena, hau da, bost, lau bost, hiru bost. Azken Edo berrogeita hamairu segundo. Ez hau da, uste hau dara. Bai, bestiak berrogeita lotzi, ez ba ez daude. Hau bai experimentala, Guretzina, depositzepena, Bai, pitxaren. Moleque mareo. Bai. Va, movimiento, Karen. Edo zuen azaldu edo? Diferentea, gauza diferenteak egiten espazio berdinean. Eta, proiektu da. Hau azkenean da... Ja. Bai. Baina azkenean da frogatzea. Bai. Gero pentsatu zuet poltsikuetan normalean daukazuen gauza simple bat